Kaixo, egunon guztioi. Gaur txiotesia lehiaketaren 7. edizioa aurkeztuko dugu. Eta horretarako, mai honen bueltan, batetik Zurine Txanobe Solaguren, txiotesia lehiaketako koordinatzailea. Eta ni neu, Ainhoa Latatu Núñez, Ikergazte Kongresuko koordinatzailea arituko gara. Beraz, gaur, txiotesi lehiaketa, hau da, ikertzaile gazte euskaldunei zuzendutako egitasmoa sarean. Ikerketa zientifikoak gure inguruko errealitatea ezagutzeko, interpretatzeko, zein eraldatzeko ezinbesteko tresna den neurrian, ikertzaile euskaldunek egiten duten lana balioan jarri eta errekonozitzeko beharra dugula uste dugu UEUN. Bide horretatik ikertzaile gazteek egiten duten lana, bueno, ikertzaile gazteak gure arrobia izateaz gain, egiten duten lana, euskaraz egiteak eta dibulgatzeak ere bere biziko garrantzia dela duela uste dugu. Bi arrazoirengatik batez ere. Batetik mundu ikuskera eta begirada hori ere gertu-gertukoa izan behar duelako, eta bestetik ere euskarazko produzioa sustatzeko edo aberasteko ere. Eta bide horretatik ere, UEUk akuilu eta plaza izan nahi du ikertzaileen belaunaldi berri horrentzat eta ez hain berrientzat ere. Azkenean, adin guztietako ikertzaileak biltzen garelako honen bueltan. UEU orain dela ja 12 bat urte hasi zen ikertzaile euskaldun gaztei ikusgarritasuna ematen, eta 2013. Urtean izan zen txiotesia lehiaketako lehen edizioa. 7. edizioa aurkezten dugula esan dut, eta aurreko edizio guztietan 354 ikertzailek parte hartu dute. 2015. Bestalde, ikertzaile gazteen lehen kongresua antolatu genuen ere Durangon, 5 edizio bete ditugu, eta edizio bakoitzean 200 ikertzaile euskaldun baino gehiago bildu izan gara. Horretaz gain, eta UEU beti ikasten eta beti proposamen berriak sortzen dituen neurrian, azken urteotan beste zenbait proposamen ere martxan jarri ditugu. Adibidez, barredromoa, ekitaldi zientifiko humoristikoa izan da hoietako bat, akademiatik plazara egitasmoa baita ere, beste hurbiltasun batetik ere ikertzaile gazteek euren lana eta beste hartzaile mota batzuei hurbiltzeko, ikerlari bideopodcasta ere ekoizten hasi gara, ikertzaileek dauzkaten behar, amets, zalantza eta bide emoteko lango formato batean, eta hau gutxi balitz, azkenengo 10 urte hauetan, ikertzaile gazteekin lanean ari garen azken 10 urte hauetan, 200 ikertzaile baino gehiago elkarrizketatu ditugu, eta horrek erakusten du nolabait ere, ikerketaren gaiak ere, ze dibertsuak diren, ze mamitsuak diren, eta ze beharrezkoak diren. Beraz, esan dezakegu UEU oso une gozoa bizitzen ari dela ikerketaren alorrean, aspalditik datorren eskakizun bat izan da, orain dela pare bat urte zientziako, teknologiako eta berrikuntzako euskal agente izendatu gintuzten, eta horrek ere beste bide berri batzuk irekitzea ahalbidetu zuen. Eta bestalde ere, aspalditik esan moduan, aspalditik ari ginen ikerketa egin gurean eta zelan egin gurean bueltak ematen, eta igez ja ikerketa batzordea ere martxan jarri genuen, purbet UEU-tik bultzatu nahi dugun ikerketa hori ere irudikatzeko asmoz. Beraz, askotariko proposamenak ditugu, orain eskuartean, ikertzaile gazteak ezagutzeko aukera pila bat, eta orain, esan bezala, aintzindari izan zen txiotesi horren 7. edizioko aurkezpenean. Eta, Zurinek kontatuko izkigu berrikuntza hainbat daude, batetik data, ja ikusten dabe beste data batzuetan ari garela, baina, beste zenbait daude. Beraz, nahi duzunean, Zurine? Eskerrek asko, Ainhoa. Ainhoak esan bezala, txiotesia lehiaketaren 7. edizioa aurkezten ari gara, eta maiatzaren 14 izango da, datorren aste artean.
Esan bezala, sare sozialetan egiten den lehiaketa bada, eta Euskal Ikertzaile Gazteei proposatzen diegun erronka da, ba, beraien urteetako lan hori, ba, karaktere gutxi batzuetara edo ekartzea. 2013an egin genuen lehenengo edizioa, eta ba, zeintzuk izan diren helburuak, ba, azken batean ikertzaile euskaldunei izena bizena jartzea, egiten duten lana gizarteratzea, beraien arteko sarea sendotzea ere bai, eta zientziaren divulgazioa euskaraz egitea ere bai noski. Aurten gainera, EHUko kultura zientifikoko katedraren laguntza ere kolaborazioa izango dugu. Esan bezala, berrikuntzekin dator 7. edizioa, eta orain arte, isa Twitterretik parte hartzeko aukera bazegoen ere, bakarrik, aurten software libran oinarritutako Mastodon sare sozialetik ere parte hartzeko aukera emango dugu, sare sozial batetik edo bestetik. Ainhoa komentatu duen bezala, ba, jatorri udazkenean kokatzen zen lehiaketa bat da, baina aurten udaberrira ekarri dugu, maiatzera, Ikergazte Kongresua bi urterik behin antolatzen den kongresua da maiatzean, eta ba, Ikergazte ez dagoen urte horretan ere, ba, txiotesia ekarri nahi genuen data berdinetara, ba, apur bat Euskal Ikertzaile Gazteen lerro horri ba, jarraipena emateko. Eta azkenik, orain arte, txiotesia lehiaketa UEU kudeatzen zuen unibertsitatea.net ataritik, ba, zabaldu dugu, jarraitu dugu, deialdia hortik egin izan dugu, baina hemendik aurrera UEUren sare sozial orokorretatik egingo dugu. Horiek kontutan hartuta, ba, txiotesia 7 egingo dugu maiatzaren 14an, eta ikertzaile gazteek parte hartu ahal izango dute ba, arau batzuk jarraituta. Argibide batzuk kontutan izan behar dira, bertan parte hartu ahal izateko. Horiek guztiak UEUren webunean dituzue eskuragarri, txiotesia talean, eta batzuk aipatzearen ba, jakizue aurtengo edizioa zuzenduta dagoela 2021 begiratu ingo dut bat ezpada. Hori da, 2021-etik 2024 bitartean tesia aurkeztu duten ikertzaileei eta gaur egun egiten ari direnei. Honez gain, ba, txiotesia 7 traola jartzea, ezinbesteko izango da, zuen parte hartzea guk sarean atzeman alizateko, euskaraz parte hartu behar da, txioak mezuak zenbatu egin behar dira, eta kasu honetan, esan dugun bezala, sare sozial bitatik parte hartzeko aukera egongo da. Eta batetik edo bestetik parte hartu, ba, desberdina izango da, ba, sare sozial bakoitzak, mezu bakoitzan onartzen dituen karaktereko puruak ere desberdinak direlako, beraz, begiratu oharrak, izan ere isa Twitterretik parte hartzen duenak 6 mezutan egin beharko du, Mastodonetik parte hartzen duenak berriz 3 mezutan, eta bueno, badaude beste argibide batzuk ere kontutan hartzekoak. Behin lehiaketa pasata, parte hartze guztiak bildu egingo ditugu, eta horri sendatuko dira, ba, nortzuk izango diren 7. edizioko ikertzaile ulergarriena eta ikertzaile originalena. Eta horren ardura, horiek izendatzeko ardura izango dute, 5 kidek osatutako epaimaiak. Hauek, izango dira, aurtengo edizioko epaimaia osatuta dugu dagoeneko, eta izango dira, Bitor Alonso Fradua, bera da komunikazioan doktorea, eta EHUko kultura zientifikoko katedrako komunikazio arduraduna. Gainera, ba, txiotesiko beste edizio batzuetako parte hartzaileare bada bera. Gero, Galder González Larrañaga, divulgatzailea, wikilaria eta gaur egun doktoregaia EHUko filosofia fakultatean. Maite Luengo Agirre ere gurekin izango dugu, bera artearen historian doktorea da, gaur egun UEUko talderagileko kidea ere bada, eta ba, txiotesiko partartzailea ere izandakoa. Laugarrenik, Jone Michelena Sánchez, bera biologia molekularrean eta biomedikuntzan doktorea da, eta ikerbazke ikertzailea da genetika, antropologia fisikoa eta animalien fisiologia zailean. Eta azkenik, Olatz Pere de Viñas Pregarralda, bera hizkuntzaren azterketan eta prozesamentuan doktorea da, eta bera ere txiotesiko partartzailea izandakoa. Beraien ardura izango da, bi irabazleak izendatzea, eta horien berri emango dugu maiatzaren 30.
Aurrez aurreko saio antolatu dugu, sari banaketa Ibarren izango da, Markeskoa jauregian arratsaldeko 6etan, eta bertan irabazleen berri emateaz gain, hiru islari gonbidatu ere izango ditugu. Beraiek dira Miren Iraeta Orbegozo, Oiane Mendizabal Sandoniz eta Sofia Marcos Basagoiti. Beraiek Euskal Potxoken jatorria eta ondarea aztertzen ari dira, disiplinarteko ikerlana elkarrekin egiten ari dira, eta beraien esperientzia ere bertan kontatuko digute. Eta hauxe oraingoz batxiotesia zazpiri buruz esan dezakedana, datorren asteartean izango dela gogorarazi, maiatzaren 14an, eta ba, animatzen zaituztegu parte hartzera, eta hori, maiatzaren 14an, goizeko 9etatik gaueko 9etara bitartean, ba, zuen parte hartzeak espero ditugu. Eskerrik asko. Beste barik, eskertu ba, arreta, eta edozein zalantza baduzue, badakizue zurinerekin, koordinatzailerekin, edo nirekin, edo gure komunikazio taldearekin, badakazuela hitz egitea. Beste barik, ba, egun ona pasa.